Kaixo jaun-andreok, hezkuntza gaur egun euskal gizartean izeneko modulua aurkeztera nator. 3 irakasle izango gara nolain modulu hau emango dugunak. Eta nolabait sarrerako modulua da, ezta? Honen helburua, tituluak nahiko txukun esaten duen moduan, da ikaslea edo zuek kokatzea euskal hezkuntza sisteman, eta aldi berean euskal hezkuntza sistema kokatzea euskal gizarteak edo munduak egun dituen ezaugarri eta problematiketan, ezta? Beraz, nolabait 3 ataletan banatuko dugu modulua edo lan proposamena. Lehenbizi, gaur egungo munduak, gizarteak dituen ezaugarri, aldaketa eta problematika batzuk, kokatzeko nundi nora doazen gauzak. Mundura begira, baina bereziki euskal gizartetik enfokatuta. Ondoren, hezkuntza kokatzea hor, hau da, zenbateraino hezkuntza dagoen eragina edo interpelatua lehen aipatutako gizarteko eta munduko ezaugarri eta problematika horien bidez. Eta 3. hezkuntza kokatu ondoren, euskal hezkuntza sistemari buruz hitz egitea, ezta? Nolakoa den, ze ezaugarri dituen, ze erakundetze mota, ze eredu mota, ze hizkuntza eredu mota, eta hortik jaitxiko ginateke ikastetxe bakoitzaren hezkuntza proiektura. Hortan gehiagiz gara sartuko aipatu egingo dugu. Beraz, sekuentzia, ez da, mundua, gizartea, ezaugarriak problematikak, hezkuntza nola dagoen hor eragina edo interpelatua, eta nola jetxi hortik euskal hezkuntza sistemaren oinarri batzuk ezagutzera. Metodologia aldetik, hor izango dituzue arlo bakoitzeko 3 atal horietako materialak, eta astero egingo dugu material horien inguruko eztabaida foro bat. Eztabaida foro horretan parte hartuz ikusiko dugu, bakoitzaren iritziak, inpresioak, nola zoazten jasotzen. Hori egingo dugu 3 asteetan, eta bukaeran egingo dugu lako ebaluazioa egiteko bai idatzizko materialtxo bat jasoko dugu zuengandik, eta bai ahozko azalpen bat ere ikusteko, emandako materialak, edukiak aztertu dituzuela, eta modu esanguratsu batean barneratu eta landu dituzuela. Horixe izango da gure 3 asteko lana. Laster arte.